Aurreko asteburuan Debagoieneko trekitisa egunean, egon zian Bailarako hainbat trekitilari, eta datorren asteburu hontan, Bailarako hainbat kide, Katalunia aldera joango dira Rhythmix jaialdira, Europako musikari gazten jaialdira, eta hemendaku Bergarako eta Oñatiko musika eskolatako bi ordezkari, Aritza Lustiza eta Jaione Intxausti Bergarara etorri gara gaurkoan hemen elkartu gara hirurok, eta esan dut, elkartu zinen aurreko asteburuan atxabaltan, eta atzea be, elkartuko zara, edo ez dakit batera goteko aukera ikuko zuen, baina behintzat Katalunia aldera joko duzue bi musika eskolak. Konta idazu, Aritz, konta idazu zertan datzan Rhythmix jaialdixa, zegoek aurretik behar zagai, Oñatiko edo bai, baina apurtxo bat gainetik eta ikusentzuleek ulertu dizen. Zer da Rhythmix? Rhythmix jaialdixa da Europako musikari gazten jaialdi bat. Oindala 8 urte okerrez banao hemen Gipuzkoan nintzen, eta bertan elkartuko dira Europa ezberdinako musika eskolatako ehundaka aur, gazte, irakasle, eta bai. Ez da lehiaketat, ez da? Jaialdi hori da, jaialdi bat, bai. Norbeak prestatutako piezak joko dau, Jaione zeuek ez dakit egun gutxi batzu falta dira, neskamutiak ez da izela gongo dian, baina zeuek gogotxu, urduri... Gu oso pozik bertan parte hartzeko, azken ikaslendako oso aukera polita da. Europako beste hainbat gazte ezagutzen dituzte, harreman polita sortzen da beraien artean, eta gure artean ere bai, azkenen ikasle eta irakasle arteko harreman hori ere sendotu ditzen da. Eta guk olako bidaia batzuk eta beste herrialde batzuk eta jendea ezagutzeko ere aprobetxo egiten dugu. Pentsatzen dut hainbat modalidade egongo diala, ez? Lantzeko zeuen kasuan, Jaione zeuretik hasitea? Gu apunta ginen musika tradizional bezala. Orduan jungo gea trekitixa, pandero, peñaparda, trompeta, eta instrumentu horiek jungo gea. Eta zenbat pieza joten dira, gutxi gora bera? Bakoitzak gure kasuan ordu erdiko saioa izaten du. Kontzertu ezberdinak dira eta kontzertu bakoitzean ordu erdi bat daukagu guk prestatu duguna erakusteko. Aritz, zeuen kasuan? Gure kasuan trekitixa eta panderoak egongo ga, baina horrez gain euskal dantzak eramango ditugu. Aurretik egondako zai, Bixok, musikari gaztean jaialdi honetan, aurten Rhythmix deiketan da beste edizio batzuta beste erabatea dituko zen, baina zelako izaten da beste herrialde batera fan eta hango egunerokoa. Ensaieko denpora egiten duzue, zuzenian aktuazinotara emanalditara begira goten zai, zelako izaten da? Segun eta egunean zenbait kontzertu dituzun, normalean 3 kontzertu ipintzen dituzte, 3 edo 2, gure kasuan 3 kontzertu tokau zaizkigu jungean bakoitzen, orduan kontzertu bat daukagunean arratsaldean danean, igual goizean eukitzen deu denbora ensaiatzeko edo pixkatxoa behidatzeko, baina bestela 2 kontzertu ditugune, hemen gogor ensai hau eta baian postaen estena, esaten dago bezala. Etxegoak aipatu ditu, zeuek ez dakit, zela atzenengo etxego horreien murgiluta gongo zeila pentsaien dut, ezta? Bai, egitza esan, zuk elkarrizketik hasi dozu aurreko asteburuan aretxabletan hon ginela, orduan pixkat zoramena ida izaten, ez? Gauza bukatu eta bestia azten da, eta ikasdia behi aldia huitzen dira, bestia honorako da, horrako, harako... Atarixen esan duzu, trekitilaixek danera apunteien zaila, ezta? Bai, nik uste dut gu irakasle pixkat zoratuta gaela, batzutan pentsatzen dut, jo, Aritz. Danea zine jau? Bai, baina, ensaiotan da gure kasuan bintzat ikusten da ikasleak eta ilusio horrekin dela, gogorrekin, orduan hori ben ikusten politxa dela. Gainera, aipatu duzu beste herrialde batzutako jentiarekin egongo zeila, beste kultura batzuk, xurgaketa hori politia izango da pentsatzen dut, ez? Izango nazketa bat, pupurri bat, kristona, ez? Derrepente orkesta bat, ez dakit nungo Luxemburgoko orkesta bat ikusiko zu, eta gero musika tradizionala, Kataluniako bertako musika, izango nazketa bat, nik uste oso interesgarria. Hemen izan zanean, zeuek kudeatu behar izan zebein, gutxi gora bera, nahiz eta Donostian izan zen ekitaldi nagusia. Zelako izan zen, zela gogoraketan duzuk, Jaione, duela 8 urte izan dako hori? Guk kudeatzen genuen, Donostik antolatu zuen guztia, herri bakoitzera zein joango zen, Donostitik bideratzen zen guztia, eta gero guk sedea ginenok, Oñatin kasuan,
guk oinatiko kontzertuak, orduak, denborak, guk kudeatu ginuzten. Eta, bueno, guztia ondo kudeatzeko, zatik, talde ezberdin asko etortzen dira, herrialde desberdinetakoak, hizkuntza ere hor dago harremanetarako, orduan, gure kasun laguntzare eskatu behar du, inglesa, eta zatik etortzen dira alemanak, suizoak, lituaniatik, orduan, harremantzeko eta hizkuntzare laguntza, herriak lagunduta, herriare hortxe murgiltzen da laguntzeko, musika eskolako gurasoak, udaletxea, azkenean danan beharra, baina oso polita, oso polita. Katalunia aipatu dugu, Katalunian izango zailako bitxok, baina jentiak gure ulorketako, etzai toki berdinean egongo, ez duzu kontzertu danak toki berdinean egongo, ezta? Zeuen kasuan, nora bideratu zaitu eta nun egongo zai kontzertuak? Gure kasuan kapitalea goiaz, Barcelona bideratu gaituzte. Ostegunean adibidez, herri guztiak jungoga bikea. Hor izango ala irekiera zeremoni bat. Eta gero urrengo eguna, ostirala, bakoitza bere herrixean edo inguruan emango kontzertu bat, gure kasuan behintzat kontzertu bat, ostirala atzaldian. Eta eguna bertan paseko, Bartzelonan, eta gero azkenengo eguna larun bata, jaialdiaren itxiera izango gana, hor eguna pasako Manresan. Eta hor elkartuko zai, pentsatzen dut, beste gainentzuko... Hor elkartuko jaialdixan parte hartzen dugun danok, eta gure kasuan bintzat bi kontzertu asko zuen nian baita usteot, goizian bat eta atzaldian beste bat. Eta hor nik uste dago diala, estenatoki pila bat, 10 estenatoki uste dela, eta taldiak etengabe jotzen. Zue bikea fanbiago zai, baina biketik urrun samar geratu zai, ez? Bai, gu biketi gure loitxoko lekua ordu eta erdira edo esan digute, egongo dela, herrian izena ez lentxio begiratu dut, baina aztu zat, finkan pinarrekin nago geldituta, oaiz herritan dagoen urrun. Eta gero, ostiranean San Boi de Llobregatea jongo geha. Eta hor aldaketatxo bat izan dugu, hasieran kontzertu bat eskaini bar gendu, baina gero galdetu ziguten kalejirak eta egiten genitun, eta baietz, kalejiran, triketilario goituta gare kalejirak egiten orduan, aldaketatxo bat izan dugu, eta nola Llobregaten izango dian gune desberdinak 3 gune egongo dira, baina ordu desberdinetan izango dira emanaldiak. Orduan gu izango geha, gune bateko emanaldin bai eszenatoki aldaketetan eta gune aldaketetan, kalejira eginez, danok gune batetik bestera mugituko geha, eta orduan kalejira bidez, eta eskatu digute polkak eta hemengo jauziak eta horrelako dantzak egiteko, beraiek zerbait prestatuko duela, dantza folklore talde bat badutela eta beraiek zerbait prestatuko duela eta elkarrekin zateratzen. Esan duzu, Manresen izango zaila, beste hainbat musika eskolakin edo musikarekin batea. Ez dakit batera piezarik joteko aukera ikuko zuen, bakoitzak behana prestatu dituen eta horretxek joko dituzuen, ala zela izango den? Hombre, seguru hongo diala momentuak batera joko duna. Ez dakit, nik berakin, o katalan talde batekin, baina pentsatzat olako momentuak sortuko diala. Ez da bakoitza behana ez da guten. Bai, bakoitza bere kontzertu dauka, baina gero nik uste dut jaialdia berak ahalbideratuko dela elkarrekin egotera, zerre jotzera, euskalo ez. Horreia improvisauta izaten dira orduan, igual bueltan, aletu beharko zen. Aipatu du, ez? Onura dakarren edo beste kultura batzuk, aurrak be guztua jaten dela, zeu guztua jaten baina ja ohitura bihurtu da, ez? Ja, ez da kalendaixoan gorriz markauta gotzuen egun horretako bat izaten den. Bai, gu, aritzek esan duen bezala, trikitilarioak apuntatzen geha lanera. Gu apuntau geha, holako aukera bat izan duen, guztitara apuntau geha. Eta hori jakiten dugu noiz izaten da ikasturte... urtebete aurretikola jakiten dugu nun izango den, eta gero geuk ikasleekin egoten geha, eta danak, bai, izena eman, eta guk izena ematen dugu, eta lehen esan duguna, ikasleen dako ere hona da, beste herrialde batzuk ezagutzen dituzte, harremana sortzen da, eta musikalki ere,
igual gunetan da, kontzertutan, bakoitzak bere egiten du, baina igual kontzertuak amaitzen dian garaien, beraien artean eseritzen dira, lagunak egiten dituzte, instrumentuak ateratzen dituzte, beraien artean jotzen du eta oso polita izaten da bai. Aritz eta Jaione Aritz, eskerrik asko, geuri Bergarako musika eskolako batia zabalketiarren, eta ez dakit sorte ondan itza, baina betzat gozatu jaialdixaz, eta bueltan jakingo dugu, eukiko dugu zeuen berri, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.